Duela 125 urte, 1901 maiatzaren 14an, Euskal Balearen azken alea harrapatu zuten hemen, Orion. Oriotarrak ikusi zuten, eta erten intzian. 5 trinerotan abitu zian, eta behin barroa bialdu hasi zutenean, dinamitea eman zuen, eta arpoiak bai. Eta, azkenian bat egin da beste egin, hortxe harrapatu zuten bale hori. Ekarri zuten, egun batzutan izan zuten jendeantzako ikusgai, eta jendeak ordaindu dezun ikusteagatik, tripak saldu intzituzten, sorotan da ongarri bezala ibiltzeko, eta gainuntzeko bale osua, saldu zuten Donostiko Lizarriturri enpresara, Jabonezen lagarto famatua egiten zuten. Kontuan izan behar dugu, arpoiez bale harrapatze sistema hori Euskal Herrian garatu zala erdiaruan. Euskaldunak hainbat mendetan monopolioa izan zutela, 16. mende bukaera arte beak izan zian baletan modu industrial batean garatu zutenak eta monopolio hori izan zutenak. Eta behar izan zian, 17. mende hasieraz geroztik, Europako beste hainbat herrialdetako arrantzalei bale arrantza erakutsi zietena. Gipuzkoari dago jonez adibidez, izan zen jarduerarik nagusienetakoa. Oli horrek erabilera anitzak zituen, batetik gantzan argiztapeneago, bestetik jaboia ekoizteko, Donosti lubrikante bezala erabiltzen zuten. Gutxi gora bera esango dugu gaur eguneko petroleuak dituen erabilerak zitula. 19. mendean zehar bale bakanak harrapatu zian. Dozen erdi bat bale, eta azkenua 20. mende hasieran hor jogoa. Bale harrapaketa bakoitza izango herritarrantzako, nola baiteko, antzinako itsasgizon haien pareko gehala adierazteko zerbait. Hori dela eta adibidez bertsoak ingo dituzte baita ere. Benitok bertso horiek kantatuko ditu, ez? Eta orduan horre behak ere, nolabait luzatu du bale honen gertakariaren ezaupera. Gogoratu berdeun kontu bat dela, ez? Iraganian ze pisu izan zuen jarduera horrek, eta uste Oriotarrak gaur egun egon digan arro ospatzen dutela egun hori.